muralista kolorez eta eszenaz ematen die bizitza pareta grisei. Biba, Udane Juaristi. Ongi etorri. Arratsaldeon Udane. Ze lan polita daukazu. Eskerrik asko. Lan polita daukazu, baina deskonektatzeko behar bada ez da, erraza izango. Zuk kaletik oine zoazenean, hormetan lientzoak ikusten dituzu? Bai, karo, ikuste jut, bai. Jarriko nuke ez daki zer, Denbora zuen. Bai, ez da? Bai. Buruari beti bueltaka, ez da? Bai, beti pareta zarrai behire eta ostra horroringo dori hor. Bai, Eta ze polita geratzen den gero gainea. Behin eginda, esaten dezu, ze ondo ez aldaketa polita. Nik ikusten Gasteizen askotan, Gasteizen asko daude, eta ze erra dagoen, ez? Bai. Orduan, plan polita, dirua behar dugu. Bueno, hori da. Bueno, kalin disfruteulik, ez? Pagatzeke, azkenin hor gelditzei eta danontzako dia, Zalantzari gara. Udane, ongi marraztea zer da, gizakiak duen doai horietako batakian gehien baloratzen dena? Ondo marraztia. Bai, ala ez. Nik egiz esan da horri iztixot importantzia asko maten. Ere ustez gexoa sentimentu adieraztie eta bakoitzei ertetze xona ekie. Ondo marrazte hori... Ja, lehen ere horri buruz aritu gara izketan. Ez da, ongi marraztea, gaizki marraztea? Subjetiboa da, ez da? Ez oso subjetibu da, bai. Ez dakit, nik hilo badauzket eta intentatzet behasi hori ez ezati. Ez ondo marrazte hori, ez, eman bergero mugau itxezu. Ez, azkenin figuratibun antz geixena daukena da ondo marrazti, bai. Ez dauke zertan. Zu adibidez Maialen umetan autotunearen pertzean erori zinen, Obelix bezala eta geroztik, baki oso ondo abesten duzula, baina zen nahi hau duzu, ondo abestu ala ondo marraztu? Nik uste dut beti nahi izaten dugula, agian zure ere gertatuko zaizu ez da, hori zu bota duzu, hori nik ez dut esaten. Ez daukagun hori ez dugu nahi izaten, hori beti ala da. agian? Bai. Kispurra edo lisua, nahi zu... Ez maiala da, arrazoia. Beti horrela izan du da. Bai. Bueno, bromaka parte zure lanak atentzioa deitzen du, ez dago zalantzarik. Udatxo bezala sinatzen duzu zure lana. Ikusi orduko esan daiteke, zure lan bat ikusi orduko esan daiteke, hau Udane Juaristi da? Esatei be hori, orduan, seinale hona iruditzen zate hori, eukitzie karakteristika mate eukiko, neri dala esateko, orduan. Bai, nik hori guzta hitzet behintzet. Eta zure ustez, zer du hori nabarmentzeko? Udanerena dela nabarmentzeko? Bai, ez dakit asko irudikatzet jutenak adibidez, jendi pasiran, estena urbanuk eta hola die, igual hortik joleike, eta gero kolorik, betire hola, kolore bizi xamarra fosforituk eta roxak eta hor zartzeitut, igual hori ere bai. Oso galdera zaila Udane egingo izut. Zein da zure kolore favoritoa? Ez dauket. Ez aldakazu, Ez geneza danak berditut. Eta lana bat egin behar duzuenan nola aukeratzen duzu kolore hori? Barruk esate. Bai, barrutik atatzen da. Bai, baina uste baietz, barru esate izu. Arpe bat irudika berdetanen betinik argazkiz eta hola ibiltzen normal ez orduan. Horra saltzatxit, kolore hau eman berdetu hori. Baina gero puntu bat aiatzea, momentu baten, igual hau falta duta. Hor protxazoa juta. Bai, barrutik atetu izu. Rara da ez izatea kolore favorito bat. Nik ez dakat. Bai, nik gorria. Bai, gorria gustatzen zaikila bat. Potenti, Bai, indarra. Indarra auke. Udane, zu zerk inspiratzen zaitu? Nondik ateratzen da zure sormena? Kaliedan ere inspirazioik handine igual. Ez dakit, ni normalez aprobetxatzen ju biajiko, biajik ez dinine kaletik ibili eta nire kamari hartu eta jendi pasiran, ez dakit ibiltzen, ez dena urbanuk, zango, egunero gotasun ez dena oso gustatzen zatxit. Baina ez dena tradizionalak ere, bai, ez da? Baite. Eta nola uztartzen dira, modernitatea edo urbanoa eta tradizionala? Bai, ez dakit, dauket tendentzixe pixket argazki zarreta jotzeko, ez dakit, betitxe guzti izan, txikitzen da akorratzen naiz, albune hartu eta argazki zarrai behir eta ibiltzen. Zu gaztezka da. Bueno, baina bai, ezagit, nire atxitzen da garaiko argazkisek eta beti guzti izan zatxitola lehenko txuri beltzeko hauek eta bai dauketela tendentzi bat iguel olaku bilatzeko eta iguel eraikitzeko zubi bat lehen aldiz eta oin aldixen hartin da gustatzen zat hori. Haizute, Euskal Herriko kaletan eta paretetan arte asko ikusten alduzu, edo gehiago falta da. Ondikena nik uste badaudela paretak pile bat. Pintatzeko. Bai, pintatzeko. Baina badago bai. Badago. Nik uste geruta gexo gaina.
Bai. Nik uste gero eta gehiago baloratzen dala, ez? Bai. Kalean egiten da, hori, ez? Bai. Izugarria da, eta batzut ez dut, kalean izugarrizko muralak daude. Bai, pasada bada, bai. Eta Udane, estilo bat edo beste egin daiteke grafitia, kuadroa, erretratua, zuk muralak aukeratu zenituen, besteak beste, baina zergatik aukeratu zenituen muralak? Jo, akorratzen ez, ni hola juten itzenin, irixeta eta hola beti atentzio mate ziren, hola, ez, pintura erraldoi hauek hola, eta ez da gait, sentitzen nuen momentu hortan, joa, nik egun ematen nahetu olako zeuzein, haber lortzetan olako zeuzetxita, behitu? Gero, azkenin, suerti ukidet, hortan lana etxetela, eta nik uste murala daukene harrena dela, jende dan antza gelditzeala, zu kalin jartzezu zure horrie, mundu osuntza da, eta sekul ez dakizu jendia ize sortuko jon horrek, porque azkenin, jende mordu torzezatzu zaten, hola eskerrik asko maten, igual pertsonagatik akordaraztexo, bere amaman, histori mat, o ez dakiz zer. Beste bat igual, beste zehoze transmititexo, eta hori kriston ederra da. Eta norbaitek esan aldizu udan, ez zait bat ere gustatu. Onduzun hori. Peño behin bai, esan dire. Zer esaten jozu orduan? Bueno, da naire ezin guztau, eh? Hori egia da. Eta egia da, bizitza ere ematen dutela, ez? Leku gris bati bizitza edo berpizkunde bat eman diezaioke mural batek? Bai, klaro, totalmente, bai. Ez que zemat pareta daude, hola, zartut eta ez tebenak ez errezaten. Eta jartzezu gero mural bat hor, da, ez que, beste gauza bat. Inkluso, igual, askotan ez dakizu pareta hori hor da, hola, eta pintatzezunin, gero ze, pareta hori hor. Hemen zegoen. Bai. Zuk esaten duzu, mural bakoitza esperientzia bat dela. Nolako esperientziak izaten dira? Oso eharrak. Bai? Bai, ez dakit, nik muralakin leku askota jun naiz ez, hola pintatzea, eta netzako zuen esperientzi eta rekuerdo politiek izan dira. Dakit, ederra da. Baukazu favorito batez? Hori bai dela zaila, gian kolorea. Bueno, hori bai. Asko dauzket, favorituk ezke danak hauke sentimentu berezi bat niretzat. Agian lehenengua. Lehena, ezke baizu noiz, bai. Oin esan duzu leku askotan, baina zura metxa, non gustatuko litzaizuke murala bat egitea? Ni guztien nire ametsa betetela, ja. Ja bete duzu, que txoio, que guai. Nik guai nik ez du bete nirea. Ez, bueno, ba. Baina zure bai ja bete duzu, Bai, bete dut, porque azkenin nik ontaz nahi nun bizitzi ez, azkenin pintatzi gustatzezat, eta eske aukeri ukidet pintatzi eta gainare kalin pintatzi eta murala handi hauek eti eta hori kristona izen da. Bueno, orduan guk aukeratuko ditugu bere mural polit batzuk. Hasiko gara, ez zure jaioterian egindakoarekin, azkoitian egindako mural batekin, begira. Hoxe, Udane Juaristik, Udatxok sinadura horrekin egindakoa. Bai, honik kariño espeziala dixot, eh? Zergatik? Porque hau izan zan pixket, hola, altunetako, hone baina altuo beste bat egin dut, baina hau bastante altu izan. Neurriz esan nahi dut. Alturaz. Eta zer moduz altueratan? Ez nahi zozondo. Ez? Oino beto, baina bai, alturi pixka geizki matet. Akorratzen nahi zorra, horra iso bernun da, grua jarri eta gura iso eta bertigo pixka badoket, bai. Baina, bueno. Beste bat ere aukeratu duzu Donostira joango gara, eta oso aukeraz baldin bagaude, hau da, alturaz ari garela egin duzun altuena. Hori da, bai, inon, hori da, askotik hori, eta gero hau izan da, hau indala gutxi gaina, bueno, altune, hau pixu bat altuo da. Jo hemen, kriston satisfazizu izan zen hemen pintatzen ere, eta... Bai, kristonadia. Aurpegian baduka horrelako lehio bat horrek, ez da? Bai, horrek joko asko mantzin. Aziran pixket, zaten honai, ama, pixket formatu atletik zan, karo, iztu eta oso luzi eta abertzein berretan nik hemen. Eta gero gaina hueko horrek eta, zenun, hor, bai, puzkau ezela egezin, baina gero aldi berin egin nuen joko asko mantzin, porque hor begixe, azkenin begixe faltadu, ez? Hueko hortan, baite, segun nundi behitzezun, zeru ikustea, zerun kolore diferentik. Bai, eta zure esaldia da, begiradaren utxunean dago poesia. Bai. Bai, hor, inspiraute harrapa ninduen da poesia. Zer modu gora behar horrelako murala bat egiteko? Zemat egun, zemat ordu, zemat hilabete, ez dakit?
udane? Bai, hor nik uste bi aste. Bi aste? Gutxi bizitzai. Bi aste terdi hor ingurun. Bai, esan berra dauken muralismo oso gorra dela. Igual emateu, funda, pintau, baina. Bai, jonta, pinpan. Kriston lan fiziku da, azkenin nervixo asko hori alturie, grua bat eixo berdezu. Denborazun konstantemente gora eta bera, eta gero gaina joan berdezu atzea, ze, klaro, ni paretan hola, pintatze baina igual begixe holako da. Igual zu ondo izea, baina gero jutez de atzea, eta atzetik, desastre. Bai, Koloreak, beste bat aukeratuko dugu, edo nazioartera joango gora, rabatera joango gora, ze hemen ikusten dugun hau da rabatekoa? Bai, rabateko da, bai. Zergatik rabateko hau? Ba, festival bat egia rabaten, oso importantia, hemen kriston muralpili dago. Zajera, baino gaina oso artista onanak eta hola. Eta hotzen nintzen, hori Instagrametiko ikusi zibela eta hola, eta haber jungoan nintzen. Eta, ni hasieran pixkezean nahizola, kanpo erten berdetan indan ere, zeratik erten berdetan pixket bultzada bat bezala berrizetet, eta justu lehen guzuk lagundu zin ona, eta bixo junginen, eta kriston esperientzi politxe. Oso ondo organizaute dana. Zer egiten zu, argazki batekin? Berdin ematen du. Ez ematen du argazki bat, atera. Gero kanbixatzea, baina... Eta kanbixain berdu argazkitxik, ezke bestela argazki... Hori mural hori, hori izan duzun hori, ezken berdin ematen du, oso ongi dago. Hor, justu aurreko urte batzut, aurretik junitzen Marrokozetik bastanteko buelti inun, herri diferentetati da, eta argazki pile ban hauzken. Eta justu egin nuen, hausetako argazki bat aukera nun, da hortik pinta honun hau. Egunerokotasun adieraztezun. Bai, zure muralak ikusten ari garan eta hemen, baina kuadroak ere marrazten dituzu, hauek estudioan marraztuko dituzu noski, eta hor beste lasaitasun bat sentitzen omen duzu, ezta? Bai, ni berdete, holako mural bat egeteni, venga, kanbixa hau, kuadroa orain. Etxajun, bai da, kuadro txikixek, nire musika ju besti lasai, eta bai, beste lasaitasun. Tanon gozatzen duzu gehiago, mural bat egiten, collage bat egiten, kuadro bat egiten. Danetan. Denetan bai. A ber, satisfazioik haundina nik uste muraletan, baina nek agarrixen ara itxezat. Muralia eta dana begiratu beharko duzu? Karo, esko hori dana. Asko hartu derria kontuan. Bai, asko dira.